Eta bai, azkenean, heldu da egun handia, Argentinatik bueltan, Blackis beltza bigarrenari buruz, Ainhoa badakizue duela protagonista, bihar, geurean kolpez kolpen, Fermin Muguruza. Baina ez da promozionatzeko dugun eduki bakarra, izan ere, bazenekiten Nafarra Weiren denboraldi berria ate joka dugula. Bai, alaxe da, laster geurean eta urtengoan gainera. Lekuko aldaketa, gidari lanetan, ezaguna duzue, Anabel Arraiza. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, 11 lagunen dei baten zai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen dugu. 3. denboraldia? Bale, bai. Banoa! Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarra Weiren 3. denboraldiaz gozatzera. Guazen! Zonifikazio propioa buru belarri aurrera eraman nahi baitu Hamaika Telebistak, aizue, euskararekin erronka handia da, kasi superbidentzia, euskaraz ikasi, bizi, jardun, aizue, zer nola dagoen kontua, tuteran manifestazioa izan da joan den asteburu honetan, zein erakurketa, nola ulertuko dugu auzi hau behar den bezala, Jon Ortzaitzek badaki nola. Nola baiteko militantzia puntu bat eskatzen du, eredu publikoan ikasteak, eremu ez euskalduntzat jotzen duten horretan, eta zergatik gertatzen da hori legeak bermatzen edo ustez bermatzen baldin badu eskubide hori, hezkuntza departamentuak eskola mapa jotzen du horren arrazoitzat edo aitzakia gisa erabiltzen du. Zer uste zen duten, zonifikazioarena Nafarren auzia dela soilik. Zonifikazioa Nafarroan ezarritako eredua bada, eta bereziki eskuinak sustatutakoa, baina ziurrena alderdi espainiar zale guztiek jarraipena eman diotena. Zonifikazioa ordea, pantailaldietan digitalizazioan erantzematen da, eta horri aurre egin asmoz, 150 euskarazko ekoizpeneko hornitutako pantaila handiak nahi ditugula, horixe azaroan izango dugun ekimena, pantailaldia deitutakoa, pantailak euskaraz ekimenak sustatuta. Pantailak euskaraz, pantailak euskaraz, pantailak. Izan ere, urtean zeharreko zinema emanaldien 1% soilik da euskaraz Euskal Herriko zinemetan, streaming plataformetan euskararen presentzia ez da 0,1 iristen. Pantailak euskaraz, pantailak euskaraz, pantailak euskaraz, pantailak euskaraz. Hori beraz, euskarazko
kontsumitzeko, digitalki baita ere, erronkak mahai gainean. Hedabide guztiok izan dezagun, horretarako aukera gainera, zenolako garrantzia duen ezta, entretenimendua, fikzioa, euskaraz ere, jorratu, ekoitzi, ikusi, bikoiztu, azpidatzi, asko dago egiteke eta zerbitzu publikoek zeresanik ere badute. Zeresanik baita ere ofizialtasunari lotuta, ez dugu ahaztuko, egunotan, Biarritzen Lapurdiko kostaldean jokatzen ari dela mundu mailako lehia nagusia pilotari dagokiona behintzat, eta bertan modalidadeak denak bilduta, jokalari eta parte hartzaile ugari ere bai, ia 100 dira euskal kirolariak bertan dihardutenak. Selekzioa baina 11 Euskal Herrikoa faltan da oraindik ere zoritxarrez. Vamos. Munduko pilota txapelketan euskal parte hartzaileak, jokalariak, Kanada, Australia, Frantzia, Espainiako selekzioetan bai, baina bere selekzio propioan ez. Brasilgo selekzio hori ikusi dugu, badakizu hauteskundeen bigarren itzuli horretan gero eta tarte gutxiago duela. Eskuin muturrak berriz ere bere tokia berreskuratu nahi duela, mezu beldurgarriak arriskutsuak tartan ere bai, bero, trustegi, bidali bereziak emango diogu hango berri. Azalaren koloreak, generoak, klase sozialak eta adinak argi baldintzatzen omen du brasilarreen botoa. Datafola ikerketa institutu independenteak adierazi duenez. Beltzek, pobrek, emakumeek eta gazteek luraren alde egiteko joera erakutsi dute, batez ere boterean zegoenan egin zuen apustu sozialagatik. Bai, etxebizitzari, elektrizitateari, ikasketa beken sistemari dagokienez. Aitzitik, 60 urteetik gorakoek, gizonek eta txuriek Bolsonaroren alde egin zuten lehen itzulian. Claudio Couto politologoak uste du, pobreen aurrean, estatusa galtzearen beldurrak eraman dituela aukera hau hartzera besteak beste. Kanpainan zehar gainera egindako inkesten arabera, Bolsonaroren hautesle gehienak herriaren armatzearen alde agertu ziren, eta gehienek zioten euren egoera ekonomikoak hobera egin zuela azken hilabeteek. Lularen hautesleek aldiz kontrakoa adierazi zuten. Lehenengo bueltaren ondoren mahai gainera atera dituzte, kanpainan atera zituzten hainbat proposamen edo helburu. Bolsonarok Brasil laguntza proiektuari indarra eman nahi diola adierazi du, familia txiroenei laguntza eskaintzen dien proiektua dena. Hori beraz, Brasilien eta Erresuma Batuan naizue lehen ministro aldaketa, ez da aztekoa, han ere monarkia dela, berez jaun eta jabe oraindik ere Espainian bezalaxe ahaztu egiten zaigu batzutan, eta oraingo honetan gainera marka guztiak hausita, ezoiko estetika milioidun bat jarri baitute lehen ministro. I'd like to pay tribute to Liz Truss for her dedicated public service to the country. She has led with dignity and grace through a time of great change and under exceptionally difficult circumstances, both at home and abroad.
Hori beraz, Erresuma Batuan itsasoa azpira goaz segidan, baina klima aldaketa, energia krisia, kutsadurak baina eragin zuzena du geure eguneroko bizitzan eta bereziki itsasoan. Horri buruz, gaur xehetasunak Udane Arbe-Bastigarra lankideak. Plastikoak beste itsaso zaborren artean Europar Batasunak eta beste erakunde batzuek ozeanoentzako mehatxu nagusitza jotzen dituzte. Ez bakarrik ingurumenan duten eraginagatik, baita kostaldeko eskualdeetan izan dezaketen eragin ekonomiko negatiboagatik ere. Kalkuluen arabera 10 milioi tona hondakin itsasoratzen dira urtero. Azpizentro teknologikoa 4 urtez aritu da Bizkaiko golkoko itsas zaborren banaketa espaziala definitzen, eta hainbat arlotan ikertu du. Hala nola mikroplastikoen analisian, ibai ingurunen azterketan, hondakin flotatzaileetan, hondakinen ekoizpenen sektoreka, biodegradazio prozesuetan eta akuikulturan eta arrantzan. Ikerketa horren emaitzek erakusten dute Bizkaiko golkoa mikroplastikoentzako irterari gabeko kale itsua dela. Ildo horretan aztertutako laginetan dagoen plastiko kopuraren 93% mikroplastikoak dira, 7 mesoplastikoak eta 1 makroplastikoak. Gainera datuen arabera Pirineoetatik iparraldera dauden Euskal Herriko uretan plastiko gehiago dago, mendikatearen hegoaldeko kostaldean daudenak baino 5 aldiz gehiago. Ikerketa honek erakusten du Bizkaiko golkoko hego-ekialdeko kostaldeko urak plastikoak batzeko puntu beroa dela, eta Mediterraneo itsasoko edo zaborra gehitzeko beste eremu batzuetako mailaren antzekoak dituela, Oiane Kabezas aztiko itsas zaborretan adituak ondorioztatu duenez. Ondorio horietara heltzeko aztiko zientzialariak gidatu dute ikerketa, eta Kadizeko itsas ikerketako unibertsitate institutuko eta Sienako unibertsitateko espezialisten laguntzere izan dute. Life Lema eta Jeriko S3 proiektu europarrek finantzatu dute proiektua, eta Eusko Jaurlaritzak kofinantzatu du. Eta aldi berean ikerketa berria bultzatu ditu gizarte ikertzen eta sentsibilizatzen jarraitzeko. Hori beraz, itsas azpian gertatzen ari dena, bazen ekiten baina ur gezari dagokionean zenbait tokitan bate gabe daudela edo murrizketak nabarmenak. Polemika desentekoa Urdaibai aldean izan dena, eta gaur berriz Araba alderagoa, Zuia eta Urkabuzta izen kexu direlako bertako alkateak, eta Arabako Foru Aldundiarekin ez daude oso pozik zer eta ari gertatzena hemen. Nosotros consideramos que la Diputación es la correspondiente o la que corresponde a auxiliar, en este caso, a las entidades locales de Álava en este tipo, si bien luego tendrá que llegar a los acuerdos que sean necesarios, los acuerdos marcos con URA, para ver quién financia o quién no financia estas actuaciones. Como es un plan director de 2016-17 que todavía 5 años más tarde, por lo menos esa actuación, pues todavía sigue no solamente sin desarrollar, sino que ni esta Diputación, en lo que yo sé, haya apostado o aportado ni una cantidad económica para realizar ningún estudio. Este proyecto concreto es competencia de URA. URA tiene que elaborar el proyecto, tiene que ejecutarlo y tiene que financiarlo. Y la información de la que disponemos es que este proyecto, por parte de URA, es que este proyecto va a estar finalizado antes de final de año. La iniciativa de Viñedos de Álava es una iniciativa que reúne todos los requisitos legales y que es perfectamente legítima y merece todo el respeto. Bueno, yo creo que hay una politización evidente de este asunto cuando interviene el Gobierno de La Rioja y los partidos políticos de La Rioja. Urarekin zer nolako arazoak eta sutei dagokienean bazenekiten Balmasedan zorionez
aire bidezko laguntza jaso dugula, eta hauxe, ikusi besterik ez. Eta esango duzuen nortzuk demontre dira hauek? Segidan azalduko dizuegu. Bizkaiko suhiltzaileen sare sozialek argi eta garbi azaldu ziguten bezalaxe, Ameriketako filmetako personaiak izango bailiran, Armada Espainiarreko hegazkinak aritu ziren, eta honena traolei erreparatzea da, izan ere, euskarara itzulita begia non guan edota begia jarritako tokian tira. Bestelako azalpen eman badu honek, baina esan genezake nahiko traola hollywoodiensiak baliatu dituztela hegazkin militar hauek. Edo nola ere. Hau dena zertara dator? Ura, erregaien garestitzea, suteak, hazen olako astea daramagun, beraz umore pixka bat. Eta guazen segidan inflazioa eta biziaren garestitzearen goia jotze hau nola azaldu? Aktualitate azidoaren ikuspuntutik. Gizue, Kataluniako lagunak asko maite ditugula. Unim els nostres sous o sota un pont acabarem. Llum, gas, inflació, el compte corrent és una ruïna, no hi podem fer-hi per res. Egia da, Dragoibola Zetaren doinuek baliatuta irudimena behintzat badute, ezta? Ezta? Gas, inflació, i a sobre em surt a pagar la renda, pringant fins a la fi. Llum, gas, inflació, m'agafen ganes de tornar a néixer, reencarnat en un trist gripau. Llum, gas, inflació, vendre'm un parell d'òrgans no pot fallar, no ho hagués dit mai, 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 mai. Egia da, alguna pregunta més taldeko lankideak egia esan da, irudimena handia dute, eta hau nola ez ekarri, favorez, alako albistegi azido batean, alako gaiak ala ekarri nahi dizkizuegulako izan inflazioarena ikaratzekoa bada, eta oraindik ere zer esan emango duena zoritxarrez. Pentsatu duzu inoiz erregaia doan eskuratzea? Baten batzuk dagoeneko horretan jarri dira, Euskal Errepublikaren aldeko mugimenduak esate baterako, aste honetan bertan, kanpaina berria jadiun martxan. Ikusi besterik ez? Esta tierra no me había dado más que hambre, miseria, injusticia y crímenes. Lucio Urtubia anarkista nafar ezagunaren ahotsa baliatu dute gainera, zer eta ustez lapurretan ari zaizkigunei lapurretan jokaldi itzultzea du helburu honek. Y del día a la mañana empiezo a robar, qué placer robar a la patria aquella. Atorra loredun edo hawaiar horien arrazoiaren ikerketan segitzen dugu, kolpez kolpen, aurreratzen dizuegu. Baina zer nola bukatuko du kontu honek, aurrera, favorez? Oporretara joateko asmotan joan ote dira, ehun mugimenduko kideak erregai bila, Euskal Errepublikara bidean akaso urrunera joateko asmotan?
Hori beraz, erregaien prezioen igoerari buruzko azken grafikoa esan dezagun, oso grafikoa izan delako igoera lapurretatzat jotzen duten mugimendu honetako kideek adierazi nahi izan dutena eta sare sozialetan edatu duten, mezu honetan ikusi ahal izan duguna. Edo nola ere, krisia ateioka, joan ote da inoiz krisia, krisian bizitzeari utzi ote diogu inoiz, zer ote dator ezakigu, baina egia da Bizkaian metalgintzarekin zer esana izango dela, eta ez horretan bakarrik, baina hasteko eta behin goazen igorraldera. Gaur goizaldean izan delako bertan protesta, aurrekoan Ortuellan izan bezala gogoratzen duzue, bai Hamaika telebistako lankide Aiara Urreta ertzainek goizaldean ilunetan zirela identifikatu arazi zutena tira. Hori Ortuellan izan zen, gaur igorraldera goaz. Jarraitzen batute, guk enpresak blokeatuko ditugula. Gaur ez da lehenengo eguna izango, gaur izan da lehenengo eguna, baina ez da azkena izango. Beste alde batetik gogoratu nahi dugu, 3 greba egun ditugula deituta, ostegunean izango da lehenengoa, eta sektoreko langileak prest daude beraien lan baldintzak eta bizi baldintzak defendatzeko. Kontzentrazio pazifiko bat egin dugu, eta hala ere Eusko Jaurlaritza berriz ere saiatu da gure kontzentrazio, mobilizazio eskubide hori ekidintzen, ezta? Zaintza presentzia handi batekin eta jarrera gogorrarekin. Gaurko mailan beharrezkoa da exigentzia jartzea mahai gainean, edukiak dituen proposamena jartzeko mahai gainean negoziatzen hasteko. Kaiko metala! Borroka! Barne produktu gordina baina nork ekoizten du gehien? Badakigu soldata duinenak metalgintzarekin lotura duten sektoretan, behintzat azken hamarkadetan adostutako lan hitzarmenak direla. Noski, Espainiar estatuko hitzarmenekin zer ikusirik ez dutenak. Aizue, baina bazenekiten barne produktu gordinaren tarte gordin nabarmenena etxean bertan ekoizten dela. Nola egingo luke aurrera bestela ekonomiak, etxeko ekonomia, gertukoena dugun ekonomiak aurrera egingo ez balu, batek horretan lan egingo ez balu, etxeko langileen lan ekarpena aitortzeko garaia bada, ez da oraindik ere auzitegitan ibili beharra, ez da zer esan honekin. Confebaskek uko egin zion etxeko langileen hitzarmenaren negoziazio prozesua irekitzeari, horren ondoren labek demanda bat sartu zuen eta gaur hemen epaiketa burutuko da. Confebaskek bere erantzunkizunari uko egiten dio eta gaur mezu argi bat bidaltzen diogu hemendik, dagokion erantzukizuna bereganatu dezala, luzamenduetan ibiltzeari utz diezaiola eta negoziazio prozesua ireki dezala. Gizarte moduan onartezina dela zenolako baldintzetan egin behar duten lan. Horregatik, bizi duten lan esplotazio egoeraren aurrean erantzun bat eman behar zaiela. Eta guk sindikatu moduan oso argi daukaguna da, gure ardura gureganatuko degula eta bide guztiak erabiliko ditugula langile hauek eskubide du langileak izan daitezen. Eta beraien lanak duen balio politiko, ekonomiko eta sozialaren arabera ordaindua eta baloratua izan dadin. Ziur gaude baten batek egingo zuela plan ederrik, ezta? Abenduaren bukaera horretan, atortxurrok abenduaren 17an, 18an Euskal Herriko Bertsolari txapelketaren final handia, asteburu borobila askorentzako, 11ak izango du. Horren berri gehiago, aizue, bazenekiten honezkero Elizondon ospatu da, joan den aste honetan final aurreko azken txampa honetan lehen saioa, eta hurrena berriz, oker espaldin bagaude Irunaldean izango da. Aizue, lehen garailea, izenetako bat badugu, Maialen Lujanbio Iruñan izango da, baina Elizondoko lehen izen propioa, Alaia Martin. Txakun,
Bueltatzeko aitzakia barre nuen, eta gaur agur esateko gainera, doinu berezi hauek aitatu ditugu. Asmatu duzue, zeinen bertsioa dakarren, Iruñeko Goixua Antsalsa talde honek. Ez da lehiaketa, baina asmatu ote duzue, esan baietz. Ikusi nahi du, baina zure horretik mundua ikusi nahi du. Azten ez duzun kantu. Berritxarrak erretiratu zegula eta izue orain baita salsa bertsioa ere. Guri ikaragarri gustatu zegu. Badakizue euskarazko musikari beti egiten diogula tarte, Amaika telebistan eta bereziki kolpez kolpe antenatikat albistegi zerbitzu honetan. Tira, honekin beraz gaurko agur esakoteko tarte aldu zaigu. Badakizu egunero izango gaituzula hemen astelehenetik ostiralera eguardian zein iluntzean badakizue aplikazioa, YouTube, TikTok, Insta, Facebook, aztu zizkit denak. Ziur ez ditu gala berrezela aipatu, badakizue hor bestaldean gaituzuela, eskerrik asko hori izateagatik.